Asarren hau eta ez dakit nola oiukatu. Asarren hau etxen gehatzeko esan digutenek egunero milaka langile lanea bidaltzen dituztelako. Lanera bidaltzen dituzte oinarrizkoak ez dian lanak egitea, ekonomia gelditzea drama bat litzatekelako. Baina langile horiek lanera bidaltzea eta lantegian beste 100 langilerekin batera kutsatzea eta birusa beraien etxetara, beraien familietara, beraien atxonamonengana eramatea, hoi ez da drama bat. Eta hau guztia gertatzen den bitartean Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburudan Arantza Tapiak, hau da, ekonomia irekita mantendu behar dela esaten duen pertsona horrek, zer esaten du baitare, arratsaldeko 8 bea ez dela ateratzen balkoira txalo egitea, nahiago dulako badaezpada etxe barruan geratu. Hau da, balkoira ere ateratzen ezan pertsona batek esaten dien milaka langileri ekonomiak martxan jarraitu beharra daukala eta lanera joaten segi behar dela. Eta ojo, ez dezatela trampa egin, ez gea esaten nahi dena itxi behar danik, dena gelditu behar danik. Ez, ezinbestekoak eta beharrezkoak dian baliabideak martxan jarraitu behar dute. Baina hori, beharrezkoak ezinbestekoak dien hoiek bakarrik, gainontzeko guztia itxi. Eta hoiek, irikita mantendu behar dian hoiek, ezinbestekoak dian hoiek ere, irikita mantentzeko segurtasun neurri guztiak bermatu behar zaizkie. Baliabideak behar dituzte, ze ez dituzte eta ez zaizkie jartzen. Asarren hau kaleak bete dizkigutelako boterez mozkortuta dauden kolore guztitako poliziez. Beste edozein baliabide lortzeko beti falta da denbora, beti falta da dirua, beti falta da zerbait. Baina polizia gehiago jartzeko inoiz ez dago arazorik. Eta holaxe dabiltza kalen, autoritate mozkorraldi honekin gandorra tentetuta. Eta okindegiko langile bati izugarrizko bronka botatzen ilara luzegia delako. Edo lanera bizikletaz doan langile bati multa jartzeko mehatxuak eginez. Asarren hau, auzo eta herrietan sortu dian zaintzarako sare voluntario horiek publikoki gutxietxi ondoren, orain administrazioak jasotzen ditun laguntza eskakizun deiak sare hauetara bideratzen ditulako. Eta ez nago asarre bertara bideratzen ditulako, noski ezetz, asarretzen hauena hipokresia da, asarretzen hauena lotxagabekeria da. Elkar zaintzeko sare hauek sortu zianen zerbaitegatik sortu zian. Lehendik ere bazterrean zeuden pertsonak egoera berri honetan, alarma egoera honetan, oraindik eta bazterrerago gelditu ez zitezen. Administrazioak etzulako esaten ze neurri hartuko zituen pertsona hauek babesteko. Eta sare hauetan parte hartzen dugunok denetarik entzun behar izan genuen. Arduragabekeria dela, birusa gehiago zabaltzen lagunduko genula. Hau da, bazterrean utzitako pertsona hauei laguntzeko baliabiderik ez. Baina hori nolabait konpontzeko sortutako sarei sekulako kritikak. Eta handik egun batzutara, egun desentetara, ezagutu genuen Jaurlaritzak ere sortu zuela bolondres sare propioa, guztion artean. Elkartasun sare antolatua izena jarri diote, eta 4 haizetara zabaldu dute bolondres izan nahi balin badezu modu antolatu batean beraien bidez egin behar dezula. Antza denez, gainontzeko guztiok egiten deguna ez da antolatua. Eta esan bezala, hain dira antolatuak, beraiek jasotzen dituzten laguntza eskakizun asko bolondres sare herritar hauetara bideratzen dituztela. Eta berriro diot, ez zait gaizki iruditzen deiak bideratzea, ez zait gaizki iruditzen herrietatik eta auzoetatik sortu diran sare hoiek baliatzea eta erabiltzea auzotarrengana iristeko. Gaizki iruditzen zaitena da publikoki sare hauek gutxiestea eta gero pribatuan zuk ere baliatzea eta bitartean zure buruari dominatxoak jartzea. Ba hoxe, asarrenago eta ez dakit nola oiukatu, ez dakit nola bota hau guztia kanpora eta bueno, kanal bat daukadanez eta bideo bat grabatzea ere oiu egiteko modu bat izan daitekenez, hementxe dijoa dena. Eta bideo hontan botatzeaz aparte, justu biharko ere ostiralerako badago deialdi bat sindikatuek egina, langilei esan diete lanean ari diren langilei bakoitza bere lantokian ahaldun moduan antolatu dadila zalaparta ateratzeko, bakoitzaren haserrea adirazteko, eskatuz hori derrigorrezkoak ez diren lanak bertan bera gelditzea eta derrigorrezkoak direnak segurtasun neurri guztiekin egin daitezela. Eta etxeetan gauden hori ere gonbidapena edo deialdia egin digute 12 burrunba ateratzekoa, orduan, bani bihar 12 aterako naiz nire balkoia, zartariakin eta aterako dugu zarata, oihu egiteko beste modu bat dalako. Eta hoxe, listo, hau da dena gaurkoz, ez dakit, saiatuko naiz aber hurrengo bideoetan zerbait alaiagoa, zerbait umoretsuagoa konpartitzen deten, baina barruan daukaten asarre hau botatzeko erabili nahi nun hau, eta hoxe, esan dizudana, hemen botata gelditzen da. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio.